Da gero, hau esan bebai, udaletxera zendutzana, da egon zan, zinegotzia, kultura... Eta berak entzuzinan eta joselako historia, bakit ulertzen dizut oso ondo, ni Leongoa naiz eta nire egite egon zan kartzelan, zen sozialista, eta minetan egiten lan, eta gero kartzelan egon zan, eta nire ama hasi zen bendejea, baserrietan eta generoak erosi, eta gero saldu kapitalien dirua aterratzeko, eta horrela aterraben, eta oso ondo ulertzen dizut, eta benetan, lagunduko dizut, egiko dut aldu dana, handik 15 egunera esan zidan. Udaletxean batzar batetan nik azaldu dut, zure historia eta esaten da jarrera zein izan da, bai, denak entzun didate, baina egiteko jarrera, bueno, nik gogorarekin hitz egin dut, eta antzaren ez, horiekin gogora arduratzen da, eta beraien esku dago eta arazan egon, zer dut, hori izan zen, baietza, apirila edo, baitza, erantzunen zain dago.